Aneren gabonak. Mendi artean, herri txiki eta polit bat zegoen. Bertan bizi zen jendearentzat, Gabonetako eguna zen urteko egunik garrantzitsuena. Eta lan zeuden dena prest egoteko. Ogiekin berria, gero arte! Bai, Gabonera arte! Dindandon, egu berrio... Superargiak! Ume txikiak oporretan zeuden, eta elur pilotekin gerrak egiten zituzten. Kontuz, ia ematen didazu. Denak zeuden, pozik eta zoriontsu. Ondo abesten zutenek, Gabonetako Gabon kantak prestatzen hasi ziren. Gaztainak erre artean, txipli txaplapun. Eragiok mutil aurreko danborin hori. Gaztainak erre artean, txipli txaplapun. Horrela, Gabonetako eguna heldu zen. Egun bikaina egiten zuen, eta denek zeuden pospozik eta jolasten. Baina denak ez, Ane izeneko neska txiki bat oso kezkatuta zegoen. Jo, ama, oso kezkatuta nago. Zer gertatzen zaizu, Ane? Urte honetan ez naiz beti ondo portatu, batzutan ondo eta beste batzutan txarto. Eta uste dut, olentzerok ikatzekarriko didala, eta jostaiu gabe geratuko naiz. Zergaitik esaten duzu hori? Olentzerok dena ikusten du, eta zu oso neska ona zara. Zuk idatzi oso eskutitz bat, eta olentzerok eskatutako opariak ekarriko ditu. Seguru nago. Ane, idatzi alduzu olentzeroren eskutitza? Postontzira eraman behar duzu, berandu izan baino lehen. Lasai ama, dena prest daukat. Askar ibili, edo ez duzu denborarik izango. Lasai ama, oso askar joango naiz, zoriak baino askarrago. Ez dakit nik gara izelduko zaren. Lasai ama. Bueno, ez dakit nik. Ama, venga, joan behar naiz. Etorri amatzori musu bat ematera. Jo, ama, handia naiz. Bale, banoa. Orain bai, kontuz ibili. Kontuz ibiliko naiz. Eskorrikarik egin. Dida batean helduko naiz. Herriko azkarrena naiz, horrela erraz helduko naiz. Olentzeroen eskutitza bidaliko dut. Begira, handago postaria. Atope! Iuhu! Wop! Hop, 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 hop. Agur, benur. Herri horretan munduko zuaitzik altuena eta politena zegoen. Gabon gauerako ia prest zegoen eta herriko biztanle guztiak ikustera joan ziren. Tori, hemen daukazu zure superbola. Kaixo, eskutitza entregatu dut oraintze bertan. Nire amak txibatu dit, olentzeroko pariak ekarriko dizkidala. Ze ondo. Tori. Guazen gora. Askar, askar, lasteraziko da. Hau da zuaitza ikusteko lekurik onena. Gabon zoriontsuak guztioi eta ongi etorri zuaitzaren piste honetara. Gaur gauean, zuaitzaren argiak piztuko ditugu. Utzi pasatzen, apaingarri bat eraman behar dut. 5, 4, 3, 2, 1, piztu argiak! Superargiak! Wow! Ze polita den!
Orduan, herriko guztiak pospozik elkarri eskua eman eta Gabon kantak abesten hasi ziren. Ator, mutiletxera, gaztainasi. Benga, Ane, ohera joateko ordua. Ai, ez dakit lokartuko naizen. Txikitan, niri ere, berdina gertatzen zitzaidan. Benetan? Urduri jartzen zinen? Noski, Gabon gaua oso berezia da. Bai, oso gau berezia da. Baina, oraindik ez dut lorik egin nahi. Saiatu lo egiten. Gabon lastana. Gabon zuri ere. Eta horrela, Anek lo egin zuen. Hurrengo egunean, eguzkia atera zen arte. Kopariak. Wow! Olentzerok opari mordoa utzi zituen Aneren zuaitzaren azpian. Eta alabazan edo ez bazan, zardadila Olentzeroren zakuan.